Euskal Herrian bizi diren euskaldunen kopurua lortu dugu. Baina zer gertatzen da Euskal Herritik kanpo bizi diren euskaldunekin? Datu zehatzik ez dago, baina zehatz mehatz ez bada ere, datura hurbiltzen saiatuko gara. Eta horretarako Etxepare Euskal Institutora etorri gara. Etxepare 2010 urtean jaiotako erakundea da. Euskal kultura eta sorkuntza ezagutzera ematen ditu nazioarte maila. Beste kulturekin ere harreman sendoak eraikiz. Beti ere euskara ardatz izanik. Irene, zenbat euskaldun daude barraiatuta munduan zehar une honetan, gutxi gora bera? Ez dizut datu oso zientifiko bat emango, Etxepare Institutuak ezagutzen ditu bere zenbakiak eta bere kopuruak. Baina euskaldun diren talde guztiak batuta, nik esango nuke, 63.000, 65.000 artean egon daitekela. Ez da zenbaki makala? Ez da makala, baina anitza da baita ere jatorria, ez? Alde batetik badaude diaspora historikoko kumeak, edo hainbat belaunaldita gero oraindik euskara mantentzen dutenak eta ikasten dutenak. Badira baita ere euskaldunak diranak, hemen jaiotakoa dianak eta kanpoan bizi diren horiek, eta azkenik atzerritar batzuk ere euskara ikasteko interesa dutenak eta ikasi dutenak. Non kokatzen dira euskaldun hauek, batez ere? Batez ere, estatuan jakina, ez? Madrid, Bartzelonan, Valentzian interesa handia ere badago. Baina Argentinaren kasua azpimarratuko nuke. Argentinarrek lotura handia mantendu dute Euskal Herriarekin, eta batez ere programa bat sortu zuten Argentinan euskaraz izenekoa. Euskararen irakaskuntza sustatzeko helburuz sortutakoa, eta ikasleak trebatzeaz aparte, irakasleak trebatzeko jomuga ere bazuena. Une honetan, Etxepare Institutuak munduan dituen ikasleen 21% edo Argentinan dago. Eta Argentinaz gain, zein beste herrialderekin duzue harremana, Etxeparetik? Harremana 4 kontinente ezberdinetan dugu, berez guk Etxeparetik 2 sare elikatzen ditugu. Batetik Euskal Etxeen sarea, eta hor baditugu, diasporarekin lotutako ikasle horiek, ez? Eta gero badaukagu, unibertsitateetan, alor akademikoago baten kokatzen diren ikasketak, 35 unibertsitateetan. Orduan denera, 2 sareak hartuta, 4 kontinentetan gaude. Etxepareko ikasleengan zentratuko gara, bai? Ze tipologiatakoak dira, zein motivazio dituzte? Batetik Euskara Munduan programan Euskal Etxeetan ematen dira Euskara eskolak, eta Euskal Etxeetan zergatik hurbiltzen dira euskarara, ez? Ez da izaten lehendabiziko aukera. Normalki kulturaren transmisioa Euskal Etxeetan munduan musikaren bidez egiten da, edo pilotaren bidez, edo musaren bidez, baina egia da horietako batzuk azkenean gehiago jakin nahi dute. Eta lotura horretan sakondu nahi dute, eta horrek eramaten ditu nahi eta ez euskarara. Unibertsitateetan zen diren arrazoiak oso desberdina da, ez? Unibertsitateetan euskarara hurbiltzen diren horiek askotan kulturak ekartzen ditu baita ere, jakin min bat dutelako, badakitelako hemen badagoela herri bat bere nortasun berezia duena eta hori erakargarria da. Baina hurbiltzen dira batez ere hizkuntzalaritzan interesa dutelako, hizkuntzetan interesa dutelako eta normalki badutelako aurretik ere harremana, ikasketak ere bai horren ingurukoak. Eta unibertsitateko euskara eskolei dagokienez? Irakasleek zein profil dute? Batetik, hemendik Euskal Herritik kanpora doazen irakasleak badaude, irakurle deitzen diegu irakasle horiei, eta normalki joan etorriko bidaiak izaten dira, ez dira bertan gelditzen, baina zenbait kasutan bertako jendea da. Eta askotan badira, euren herrialdean edo beste baten lanean ari direnak, ez? Esate baterako, une honetan Argentinan Begoña Muñiz dugu irakasle, bera Argentinan jaioa da, bertan eta hemen barnetegietan eta euskara ikasi duena da. Baina badaukagu Roberto Dañino, italiarra dena, bertan ikasi zuena, eta Frankfurten ari dena euskara irakasten. Adibidez, Japonian, Hiromi Yoshida bezalako ikasle zanagero irakasle itzultzaile ere badena, eta euskarazko literatura euskaratik japonirara ekartzen duena. Adibidez, Finlandian aritu den ikertzaile bat, kasu honetan Zubiroari buruzko ikerketa bat egin duena, eta halako batean Etxeparek aukera aukidunean Kolonbiako kongresu batean ekarpen bat egiteko, haren bitartez egin dugu, eta Karlei Karinen ikertzaile hau eraman dugu gara Zubirorari buruzko azalpenak ematera, hori ere
esango nuke bitxia dela, edo oso ondo ezagutzen duzuen Dylan English. Dylanek bere kasa ikasi zuen, multzo hori ere bada, bere kasa, edo beste irakasle sare baten bitartez, edo autoikaskuntzaren bitartez ikasi dutenak, eta azkenean Etxeparerekin bat eginda amaitu dutenak, ez? Beitu gure Dylan, Edinburgon dabil irakasle. Eta Irene, 3 multzo aipatu dituzu atzerrian euskara ikasten duten horien artean. Unibertsitatean ikasten dutenak, euskal etxeetan eta beraien kabuz ikasten dutenak. Kopururen bat emateko gai izango zeinak zenbat pertsona dauden atzerrian euskara ikasten? Edo urtero zenbatek ikasten duten? Nik usten dut, urtero 5.000 inguru, 4.000, 5.000 inguru izango direla. Eta Irene, etorkizunera begira, ze proiekzio egiten duzue? Interesari, ikasle kopuruari, edapenari dagokionez? Nik usten dut, eta batez ere ikasle atzerritarren aldetik gorantzako joera datorrela. Online irakaskuntza eta autoikaskuntzako aukera berriak datozelako, ez? Ingura, adibidez esaterako, horretan ingurak ekarpen bat egingo duelakoan gaude, eta guk espero dugu ekarpen bat egin ahal izango dugula sare berri horretan, autoikaskuntza ondo dagoelako, baina baita ere babesa eta beste aurrez aurreko eta beste jarraipen bat eskatzen duelako. Ingura zer da, Irene? Ingura abek sortu duen euskara online ikasteko plataforma bat da. Baduena eremu informal bat, elkarrizketa bidez, eta euskarara hurbiltzeko aukera bat alde batetik, eta bigarren atal bat gramatikan eta benetan ikaskuntzan eta irakaskuntzan sakontzen duen bigarren hori irakasle bat behar duena, ez?